Hau pakaizo, bueno, bideo honetan nurrengo limitea ebatziko dugu. Ikusten dugunez, limitea infinitora doanean kalkulatu behar dugu, behan daukagu polinomio bat, goian daukagu polinomio baten errokarratua, beko polinomioaren ordena ikusten dugu bat izango dela, zergaitik berretzaile altuen daukan isa hau delako, eta hau da isa berbat, beraz, bekoaren ordena bat dela esango dugu. Goian ezin dezakegu esan zinin den ordena ez daukagulako zehatz mehatz polinomio bat, baizik eta polinomio baten errokarratua, errokarratuaren barruan dagoen polinomioaren ordena hirukoa da, zer eta hiru da berretzaile altuen daukan isak, bale? Errokarratua dagoenez, esan dezakegu honen ordena izango dela 3/2. Hori izateko zer erabili dut? Gogoratu behar dugu propietate hau. Ni baldin bauko zerbaitera berreketa ber m eta erro n, beraz, 3/2, horregatik izan dut. Hemen 3 daukadalako, eta hemen, ez baldin bada gertzen, onartzen delako 2 bat agertzen dela, ezta? Bale, beraz, esaten dut, goiko honen orden izango dela 3/2, goikoarena, bekoarena baino altuago denez ja, hortik ja, hasi zaitezkete ondori astatzen zenolako emaitza zango duen limita, baina gu poliki joango gara. Lehenik eta behin, 2 bider infinitu gehi bost, infinitu, behan infinitu izango dugu. Goian, infinito kubora, infinito, bider bost, infinito. Isa, infinito bider bi, infinito ken infinito, baina zein dauka indar gehiago, zein dauka berretzaile altuago bat, hemengoa, beraz, infinito menos infinito, baina indar gehien daukana izango da infinito positiboa, ezta? Beraz, hemen daukagu erro infinito da infinito. Horrek zailerazten dugu, behan infinito daukagunez eta goian infinito daukagunez, mota honetako indeterminazio daukagula. Mota honetako indeterminazioan, beti, dauzkagu bi modu zehatzago bat, luzeago bat, baina pausuz pausu jarraitu dezakeguna, eta beste bat intuituagoa, baina batzuetan arriskutsuagoa, ez baldin badakigu oso ondo zelen aritu garen. Hasiko gara metodo zehatzarekin, metodo luzeagoarekin. Vale. Beti egin bar dena, eta kontu zibiki, aurretik azalduko dizuet. Horrelakoetan egiten bar dena beti da ikustea polinomio bakoitzaren orden altuena. Vale. Polinomio honen orden esan dugu bat dela, eta honena 3/2. 3/2 da altuagoa. Hemen hasi behar gara ja, ez dira gauzako erren zehatzak izaten, baina kontuz izan behar gara. Ni esan dezaket, goiko polinomioaren edo goikoaren orden edo isa berretzaile altuena daukana izango dela isa ber 3/2. Ez da guztiz horrela ze, ezin dezakegu banatu errokarratua, baina esan dezakegu honen antzekoa dela, eta bekoa dela isa ber bat. Barduan egingo dudana isa ber 3/2, azkenean, isa ber 3/2 konparatzen baldin badugu isa batekin, isa bat da isa 2/2. Beraz, hau izango da aldiagoa bestea baino, ezta? Egingo dudana da, badakigu zatitu behar ditugula gauza guztiak isa berretzaile handiago daukan isarekin. Nik esango dut hau izango dela, bale? Ber 3/2. Vale? Propio badakit ez dela polinomio bat, baina modua hori izango da. Orduan, egingo duguna da, bai beko partea, bai goiko partea honekin zatitu. Eta horrela geratzen zaigu asuntoa. Vale? Egin dudan gauza bakarra, vale, astu zait kontutxo bat, sobrakeri bat, baina hau izango da negatiboa. Aldatzen den gauza bakarra da, kasu honetan, hau infinito zati infinito bezalako indeterminazio izan beharrean, izango zela infinito zati minus infinito, baina modu berdinean eritzen gara berarekin, beraz ez da ezer aldatu. Vale? Hori negatiboa izango da. Zergaitik esate dut hori? Fijatu naiz ja, hemen ebazpenean negatiboa bat neukan, horregatik esan dut bakarrik. Vale. Orduan, zatiketa egin dugu, isa ber 3/2. Beraz, horrela geratuko zen. Gogoratu errokarratuak ditugunean, ezin dezakegula apurtu errokarratu hori. Propietate hau existitzen delako, ezta? Ezin dugu errokarratu apurtu, beraz, egin behar duguna, da barrura sartu isa ber 3/2. Pentsatuko dugu pizkatu bat zelan sartu dezakegun. Figatu zaitezte. Goratzen baldin badugu, ni baldin badaukat 3 isakarratu, vale? Hau da, isa bider erro 3 berdinaren, ezta? Isakarratu kanporateratzeko bi hori galtzen du. Berdina. Ni baldin badut isa hori barrura sartu, azkenean egin behar duana da, karratura. Zer da egiten dudan azkenean? Hemen dagoen zenbakia, kasu honetan 2 bat dela, erantzia egiten diot. Nahi bat, baldin badaukat isa, baina hemen daukat 3 bat, nahi baldin badut barrura sartu, azkenean egin behar duana da, 3 isa kubo. Ezta? Demagun orain, hemen daukado dela, 3 eta hemen daukadala, isa ber 1/2. Egin behar duana barrura sartzeko da, zenbaki hau bider bi. 1/2 bider bi, pergatu, hau geratu litzateke, erro 3 isa
bat zati bi, bider bi. Hori azkenean esan edu, iru isa geratzen dela, ezta? Zeragitek esaten dizuet hau guztia? Orain, ikusiko duzuenez, egin behar dugun kalkulo bat da, zelan sartzen dugun, bat zati isa ber iru zati bi, errokarratu batean. Ni baldin badugat horrelako zer, sartzeko, azkenan egin behar duena da, errokarratu handitu, bost zati isa ber iru zati bi, eta hemen bi bat dago, ezta? Bider bi. Horrek esaten du, bost zati isako. Vale? Orduan, isa ber iru zati bi bezalako bat, nahi baldin badut errokarratu sartu, fijatzen baldin bazate, berdin zaigu goian, hemen bezala, edo behan dagoen, berdin aritzen dugu. Nahi baldin badugu barrura sartu, peaje hori ordaindu behar dugu, eta beraz karratu hori biderkatu behar diogu goiko parteari. Vale, hori da hemen ikusten duguna. Hemen zatitu du guztia isa ber iru zati birekin, hemen barrura sartzerakoan isa kubo bezala bihurtzen da, eta ja barruan gaudenean ja eragin aldio zati bakoitzari aparte, vale? Hemen guztiari eta hemen zati bakoitzari aparte, hemen errorik ez genukan ez zuzenean ja zati bakoitzari eragin dio, hemen egin dudan ariketa izan da isa ber iru zati bi, erabiltzen baldin bauzue, ideia hau, erraz atera dezakezue, geratzen zaidala isa ber minus bat zati bi, edo bat zati isa ber bat zati bi. Hau dela. Eta hemen geratzen zait isa ber iru zati bi, eta hemen eragiketa egiterakoan isa kubo, eta isa kubo joan egiten zait isa zati isa kubo, isa karratu, vale, errokarratuaren barruan. Eta geratzen zaidana da, bost minus zerbait 0 doana, hemen bi zati, isa naiz eta ber bat zati bi edo ber iru zati bi izan, berdin zaigu, infinitoa beti, hau, infinitora joango da, beraz, zerbait zati infinito beti joango da 0ra. Beraz, izango ditugu 0ak. Baina kontuz izan bargara gauza batekin, eta horreko bideo batean aipatzen nuen. Hemen, indar gehiago izango du, behiratzen baldin badu gure, bi isa izango du indar gehiago pospaino, zergaitik, isa infinitora doanez, hau infinitora joango da, honek ez du inoko indarrik izango, ezta? Beraz, negatibo horrek garrantzia dauka, beti konparatu behar ditugu nolabait, goiko indar gehien daukan, termino osagaiarekin eta bekoarekin. Kasu honetan, bekoa honek dauka indar asko, vale? Honekin alderatuta infinitura dolako eta ez dolako, beraz negatibo hau kontuan izan behar dugu. Beti da, behiratu goiko garrantzia handian daukana eta bekoa. Kasu honetan ikusten dugu, naiz eta 0ra joan, negatibo hori kontuan izan behar dugu. Beraz, erro bost, zati minus 0, minus infinito. Horreko bideo batean gehiago eta sakonago saltzen dut, negatibo honen zelan ulertu behar dugu. Baina, kontu zibili negatibo, kasu honetan, infinito esate minus infinito indeterminazio izan denez, kontu handia izan, minus infinito hori agertzen denean, horrelakoa agertu daitezkelako. Vale. Orain, modu zuzenean egiten baldin badugu, kontuan izan behar duguna, izango da, geratu behar nahi zela, aurreko metodoak frogatzen dit nolabait, limite hau honen berdina izango dela. Hartzen dut terminorik handiena, bost isa kubo zati bi izango zen, kasu honetan terminorik handiena, eta behan handiena minus bi isa. Hau izango da honen berdina. Limite isa infinitora, hau da bost isa kubo ber bat zati bi minus bi isa. Hau izango da limite isa infinitora, erra bost, vale, horrela diosiko dugu, isa ber iru zati bi zati minus bi isa. Orain, alderatu behar ditugu honen berretzailearekin. Zein izango da handiagoa? Iru zati bi edo bat. Badakigu handiagoa izango dela iru zati bi. Beraz, horrelako indeterminazioetan, goikoak irabazten duenean, infinitora doala diogu. Baina, berriz ere, kontu handiz, infinitora joango zaigu, baina hor negatiboa daukagunez, joango zaigu infinitora negatibo batekin. Minus infinitora joango zaigu emaitza.